Korritik paseo bat ematen gaude. Orain, San Felix ikastetxean ondoan gaude eta sartuko gara galdera batzuk egitera. Kantuek bezala, hormatik iroten naz. Zu ikusten bazaitu, hemen nire ondo. Kantuek bezala, hormatik iroten naz. Zu ikusten Kaixo, gu Izaro, Ibai eta Loa gara. Galdera batzuk egin aldizkizuegu? Bai. Non zara? Kaixo, egunon, ni naiz Agurne. Kaixo, egunon guztioi, ni Eskarne naiz. Zenbat urte daramatzazu lanean? 13 urte darama San Felixen. Ze izan zen nire lehenengo lana. Eta, ni lanean urte pillo. Baina San Felixen, gutxi gora bera, 5 edo. Zein da zure lana? Andereñoa gara. Zure lana gustatzen zaizu? Bai, asko gainera. Bai, nire, bai, pillo. Ze sektorean dago zure lana? Hirugarren sektorean. Uste duzu diru asko irabazten duzula? Ondo dago, asko ez da, baina ondo dago. Eta orain musika putxu bat jarriko du. Ja! Olagunok orain, txiste bat eta asmakizun bat kontatuko du. Ze esaten dio txetako erlazioa pastari. Ai ama, pasta, zer gustatzen zure babak lorpezia. Zer egiten du? Lan eta ez du ia deskantzo bat hartzen. Nekazaritza. Bai, asmatu duzue. Eta maikitzeko